Arratsaldeon danori, ongi etorriak, segidik eta lagunak. Ostiralero bezala, kilometroz kilometro, zuekin gaudelako ere. Hogeita lau preso, hogeita lau ongi etorri, hogein diket batarienak Donostin, beste berrenda berrogeita margurerrian. Hoain, saiatuko gara, argazkiak alde baten auzten, eta danok, ofradiak idio, danok, saiatuko gara, elkarrekin, bals, erraldoi bat dantzen, dantzatzen preso guztien gatik. Atena mesedez, senidiak, dantza egitera, Atena mesedez, lagunak, dantza egitera, eta txarangero, nahi duzu zenean, azeitezte, bals azia ja.